Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur kafe alde batera utzi eta sagardoz beteko ditugu edalontziak. Txirrita zenaren omenez, 80 urte dira gaur gure bertsolari maitatuena hiltzela. Baina bi aldiz hiltzen Txirrita, aurretik behin zabaldu baitzen hilzenaren zurrumurrua. Eta nola erantzun zien Txirritak zurrumurru horiei? Ba nola ez, bertxotan. Apellidua Ola Zabaldet eta Felix da izena, irundarra naiz Bidasoako elorrin bizi naizena, bertso birekin egin nahi nuke esplikazio zuzena, kulparik gabe 11 bada nigatik gaizki esana. Urrikoilaren 27 uste dut izango zala, gure etxera atzo bat joan zan, ez zeukan mia azala. Haren marriska zepuan dagon, basakatuak bezala, aurren bandun bait jaio dalata. Ni hil nazela sortu omen du aurrin azpiko batxuak, pena galanta hartuko zuten sinor eta gurasuak, aizen egarrak nere koinata eta ilobagaxuak, bizi naizela jakin dezaten jartzera noa bertsoak. Ize bazar bat bada Pamplonan gure etxian azila, hartxek emanda hartua naiz ni bataiuan grazila, argana ere ailegatu da hil naizela notizila, koitara uran omen dabil guzia lutuz jantzila. Pamplonan dendan izeba xarra zenbatxu maite dendanik, eta derizkiot inortxok ere juzgatu lukianik. Koitxararek abisutxo bat hartu bihar du ningandik, luto horiek erantzitzeko bizi naizela oraindik. Orduan bizirik zegoen bai, baina gaurko egunez zendu zen 1936an urte hartan bertan olatuaren aparrean zegoen bertsolari txapelketa nagusiko txapela jaso baitzuen. Txirrita 1860ko abuztuaren 14an jaio zen, Hernaniko Ereñotzu auzoan, Latze Zar izeneko baserrian. 13 urte zituela, Errenterira Txirrita baserrira joan zen bizitzera familia, eta hortik zetorkion ez izena. 14 urte zituela aritu zen jendaurrean bertsotan estreinakoz, Ereñotzuko San Antonio ermitaren aurrean, ordutik aurrera plaza eta festa batetik bestera aritu zen kantatzen, eta horrela irabazi zuen parrandazale ospea. Maitasunez piztuntako kandela eder bat dirudizu, inoiz izan zen ez da suan zarazu. Maitasunez piztuntako kandela eder bat dirudizu. Erreferente izan da Txirrita, eta erreferente izaten jarraitzen du Gladys del Estalek 1969ko ekainaren 3an, igandean arratsaldeko 5 pasata dozenaka ekologista eseri ziren Tuterako Ebro gaineko zubian, haien bila zetozen ordena publikoko indarrak geldiarazten saiatzeko. Nuklearren aurkako protestan espero ziren 6.000 pertsonetatik 1.000 inguruk bakarrik lortu zuten hirira sartzera. Guardia Zibiletako bat jeep batetik jetxi eta eserialdiko lehen lerroan zegoen neska gazte bati sufusiaren kulatarekin eman zion. Ondoren, Jose Martinez Salasek ala zuen izena guardia hark tiro bat jo zion garondoan altxatzen saiatzen ari zenean. Neska hura Gladys del Estel zen, 23 urtekoa. Agian zure omenez, jenez, ez zaudenez, gaur parkeko lurra, estali da, polenez.
Gladys del Estal Caracasen jaio zen, gurasoak ara erbesteratu baitziren, aita meabe bataioi sozialistako voluntarioa eta ama Euskadi Roja Egungari komunistako emaile izan zen. Baina Gladys Donostian bizi zen 4 urte zituenetik. Egia talde ekologistako kide zen. Berak antolatu zuen Gipuzkoako hiriburutik Tuterara joateko autobusa. Nuklearren aurkako borroka egunari erantzuteko. Ez da harritzekoa, bere argazkietan bizikleta baten gainean agertzea beti. Euskal Herri osoan heriotzak ere egin zuen haserre bolada izugarria izan zen, eta ia aho batez babestu zuten alderdi eta sindikatuek. Erakunde eta kolektibo ugarik Rodolfo Martin Villa barnen ministroaren berehalako dimisio eskatu zuten. Bat-bateko protestak poliziaren basakeriaz baretu ziren. Istilurik larrienak hurrengo egunean izan ziren, egia auzoan gaztearen gorpua itzuli zen egunean. Desagertu egiten zara, ispiluaren aurrean margotzen zaren bakoitzean. Orduan zeu zara izpide, zeu zara laudorio, ez duzu parekorik. Amak ez daki nor zaren, ispiluaren aurrean. Aipatu dugun Gladysen argazki ezaguna badakizu ezein den, ezta? Betaurrekoak jantzita, bizikleta baten gainean, eta begira ze kasualitatea gaur, ekainak 3 bizikletaren mundu eguna dela. Badakizu etxe honetan oso zaleak direla batzuk. Eguna proposa txirrindularientzat urtebetetzeak ospatzeko. Adibidez, zorionak Oskar Guerrero Zelaia, Nafar kirol zuzendari eta Burunda txirrindulari elkarteko presidentea. Eta zorionak Francisco Gutiérrez Álvarez euskal txirrindulari oiari 2003 eta 2004 artean profesionala izan zena. 2002ko munduko errepideko txapelketan zilarrezko domina lortu zuen 23 urte azpiko mailan, afizionatuetan hainbat garaipen eskuratu arren, ibilbide profesionala nahiko laburra izan zen eta ez zuen garaipenik lortu. Eta zorionak Jonathan Lastra Cofidis taldeko txirrindulari bilbotarra, ziklokroseko espezialista eta errepidean profesionaletan Caja Rural taldearekin egin zuen debuta. Igual que normales, lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj, en brazos del sofá, van nadando en contrapedal. Eta zorionak Eugeni Bertzin txirrindulari errusiarrari. 84ean Italiako Giroa irabazi zuen eta guztira 5 etapa irabazi zituen. Turrean etapa garaipena du eta Euskal Bizikleta ere irabazi zuen 1985ean. Euskal Herriko itzulian etapa bat irabazi zuen eta baita Liège-Bastogne-Liège klasikoa ere ondo esan dut inoa. Bai, Liège-Bastogne-Liège hori da, baina Eugeni. Bai, eta Rusiar giro horretan. Eugeni Bertzin, bai, Italiako giro aipatu duzu, Goiuri, beraz, bai. Italian barrena jarraituko dugu, baina beste giro batzutan, Roberto Rossellini, 1917ko ekainaren 3an hiltzen, zinema zuzendari italiarra zen noski. Italiar neorealismo delako zinemaren zuzendari handienetarikoa da. Roma zita aperta pelikula egin zuenetik. Izan ere, filme hori italiar mugarritzat jotzen da zinemaren historia. Volavo felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Baina ez gara Italiara joango, hemen geratuko gara gure gonbidatu zoragarriekin. Nahi Alkorta dator, antza denez, barkamenak eskatzera, baina guk badakigu ziur aldarrikapenen bat izango dela hortartean. Eta asteazkena da beraz musika izango dugu. Kimak taldea dator, nortasuna, bizitzaren joan etorriak eta arraro izateaz hariko gara. Txirritaz hitz egingo dugu noski, aipatu dugu 90 urte direla hil zenetik eta omenalditxo egin nahi diogu. Un poeta de 150 kilos horrela deskribatu zuen, elkarrizketatu zuen azkeneko kazetariak. Baina guk bertxotan beste norbait jarri dugu. Opa! Entzuleok, ekainak iruditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete.
zuekin entzuleok, ze azkar jetxi duan musika, zuekin entzuleok, Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon, Egunon. eta zuekin Goiuri Ezeizarrandi, egunon. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak, 1988 izango luke Goiuri? Ez, 1900 Nik ja, ez dakit ze gonden, hartu behar dut artetxo bat ondo begiratzeko, galduta nago. Badakidana da, 1000 baino gehiago direla, 1000 saioa ospatu genuelako, eta 2000 baino gutxiago direla, ez dudalako oraindik antolatu nahi 2000 festa. 1186 garrena azkeneko biegunetan urteak jarri ditugu zuenean entzuleok, eta nahastu egin gara, 800 programa golpetik egin ditugu, lan asko egin dugu, baina enbestez, 800 saio, ez. Baina hori, 1186 garrena duela gaur bigarren kafeak, goizak dagoeneko atzean utzi ditu 10:04 aspaldi, eta gu hementxe, 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Bata dator ustekabean, itxaso barea aldatu egin da. Itxi begiak harin joango da, itxi begiak bukatuko da. Entzuleok egunero bezala maite duten tartearekin abiatuko dugu bigarren kafea, Goiuri oso animatuta daukat. Zuk badagoaz maite duta noa? Bai, oain okurretu zait bat. Lehen esan dezu, maite duta ere egin behar dugu gaur, prestatu dut? Ez, esan izut, pentsatu inbet. Pentsatzen behar dut. Bueno, nik badaukat, nahi baduzu. Neanoak ere bai, dio. Ordu noa. Bueno, a ver, nera nahiko simple da, baina atzoko nere historia kontatuta. Eta gaur jakin da segundan, noski nik maite dut bizikleta. Ze jeta okan tipo honek? Ez que... Zenekien bigarren kafera iritsi aurretik ekainaren 3 bizikletaren mundu eguna zela? Duela egun batzuk konturatu nintzen egia esate baizut. Ez, baina bestela ez nekin. Baina, bueno, ez egitan, Lasai ezan ez da esateagatik, egitan maite dut pilo bat bizikletan ibiltzea. Egia da, noa, bizikletan asko ikusi dugula lanera, eta bai. Bizikletan ibiltzea, eta egia da, fama aukatela, ni bizikletan kaso asko ez dutela egiten, baina juten naizelako nire gauzan bentsatzen. Fokus, ni joa fokus. Bai, fokus. Hala ere lehen mikrofonoak itzalita zeudenean, Inigo, izketan aritu gara triatloietaz. Bai, egia. Eta noak esan du, bere proba gustokoena, igeriketa izango litzakela, eta ez, txirrindularitza. Horrek harritu nau? Julenekin hitzaiten ongea, ni aurrek konjonitza lehenengo aldiz bizikleta, ni bizikletan ibiltzen naiz, noski, jendak igual pentsatu bizikletan ibiltzen naizela, mendiko bizikletan ez, bizikleta kalean ibiltzen naiz normal. Eta Julenekin hitz egiten hona izleno, batea joan bar planein bar deula, Julentanik, eta nahi dunak noski, mendia joteko bizikletan ibiltzea, ze lehenengo aldiz aurrek konjonitzan, eta asko gustatu egiten. Asko. Eta mendiko bizikleta baduzu. Nire osabak utzi ziten, zan nerea. 2 segundu barru gorkak idatziko du. Nahi duenarentzat ni ere animatuko naiz. Orduan esan dut piraguan aite daun bezala, baita daukaula egun baten bizikletan ibiltzea. Vale, Goiuri mendiko bizikleta ez daukazu. Ni ez naiz moldatzen ondo bizikletarekin. Gizu ze aukera da Ez naiz moldatzen ondo. Ni nire izan bizikleta hartu nun, baina daolako aukera Goiuri nire balemazu Decathlonen bizikletak alkilatzeko. Bai? Batzuz. Probatzeko. Hori ez nekin. Orduan nire balemazu. Hala ere, ez dakit oso eroso sentitzen nahi zen. Bueno, probatzea aukau. Bai, probatu ezakegu. Aizu, piraguan ere pentsatzen nuen ez nitzela eroso ibiliko, eta
eta gustora. Eta Tolosango Maialen txorraut deitzen diote. Bai, hoxe da, bai. Baina, zu gehiago, urbizitan baino ur lasaietan, Tolosago Begoña Lazkano izango zinake. Bueno, nahi duzuna. Nola da, Pauen ez izena nola da? Ranger, Power Ranger. Power Ranger, nik horrelako ez izan nahi dut. Pau etxaniz, izango zinean, Pentsatuko dugu, lasai. eske goiuri izenarekin urbizitan eta ur jauzi saltotan ibili beharko zenuke. Ja, goiko ura. Bai. Baina, bueno, iritsiko da. Hortan gehiago Tolosako Nuria Newman izango zineke. Iritsiko da. Nuria Newman. Ni naiz, nola, Jessica Fox. Ez da existitzen, bai, Jessica Fox da. Maialenen laguna. Ziurrenik piraguismoaren historiako kirolaririk onena. Hori ba. Baina, saltoetan eta Nuria Newman gehiago ibiltzen daula, astakeriak egiten Red Bull kaiakarekin eta, bueno, plastikozko kaiakarekin eta Red Bullek babestuta, beraz, nik uste gehiago. Garrantzitsua, referenteak edugitzea, Oso garrantzitsua. Duela 30 urte, elkarrizketa honetan, ez zirela horrela aterako izenak. Ez, bakizu ze izen aterako zen duela 30 urte? Zen. Miriam Jerusalmi, Jessica Foxen ama. Jessica Foxen ama izan zen munduko onena. Eta bere aita Richard Fox izan zen munduko onena. Eta Jessica Fox da munduko onena. Eta bere aizpa, Noemi Fox, ez da munduko onena, baina oso pirabilista ona da, eta urrea eskuratu zuela Parisko jokutan kaiak cross modalitatean. Zuk gustoko duzun hortan, Goiuri? Bai? Horre, arranbatik plastola salto egiteko horretan. Beraz, bueno, joango gara bizitan ibiltzera. Eta bestera, bueno, errepidekoarekin, Goiurik errepidekoa baduka. Bai, jazta. Erabiltzen alduzu, Goiuri, niko pariton izan bizileta eta arrabola? Une honetan, ez. Une honetan ez, mudantzazkeroztik ez. Hori da, etxez aldatu eta baino hortxe dago. Arrabola egunero ikusten dut, ez dut gorde hor edukitzeko hor parean eta esateko Goiuri hemen naukazu. Baina, iritsiko da. Orain beste kezka batzuk dauzka buruan eta aztoratuta nabil. Akaso, kezka horiek eta antxitate hori, eta aztoramendu hori, kirola egite biziletan, musika pixia jarri, arrabolan hasi, zerdiak bota. Baliteke. Goiuri zure maite duta entzun nahi nuke? Bueno, nire maite duta. Da, gustatzen zaidala, sentsazio bat zuek ere edukitzen dezuten, agian zuei sekula interesatuko ez litzaizuken gauza bat, badakizu zure lagun bati baietz, interesatzen zaiola. Eta orduan, zu sartzen zara, edabide baten webgunean, eta topatzen duzu albiste bat, zerikusia duena gauza horrekin. Eta zuk pentsatzen duzu, bueno, begira, orain arte, ez nuen agian, ez da irakurri ere egingo, baina orain nola badakidan nire lagun honi hau interesatzen zaiola, irakurri egingo dut, eta bidali egingo diot. Eta gustatzen zait, sentsazio hori, gertatu zitzaidan atzo iragarri zuen Jaurlaritzak luzatu egingo duela seme-alabak dituzten familientzako diru laguntza, aurrek 4 urte izan arte. Niri berez, nola ez naizen diru laguntza horren, nola ez dudan diru laguntza hori jasoko, ez dudalako aurrik, ni ziur naiz, duela urte batzuk, albiste agian, lerroburu irakurri eta hortxe geratuko zela, ez nuela klik egingo irakurtzeko, ez litzeak bereziki interesatuko jakitea nolakoa den diru laguntza hori, zer egin berden jasotzeko, ze eskakizun dauden, bueno, hori guztia. Baina nola orain, nire inguruan ume txikiak dauden, esan dut, irakurri ingo dut bada ezpada, eta horrela beraiei kontatuko diet, ziurrenik jakingo dute, baina behintzat horrela jakin dezaket eta kontatuko diet beraiei aizu, agian hau zuen interesekoa da. Eta sentsazio politia da, gertatuko zait ziurrenik, gertatzen zaitez. Duela urte gutxi batzuk dira, ez dira asko, irakurtzen dudanean albiste bat, ez dakit, pogatxar erori eginda, ez dakitze egunetan, ez dakitze herrialdetako proba batean, duela urte batzuk ez nuen ez irakurri ere egingo, ze ez nekien zein zen pogatxar, ez hitzaidan interesatzen, eta orain, nola, Inigo eta Juleni bereziki, asko interesatzen zaien gai hau, egiten dut, handa, begira, irakurri egingo dut, edo beraiei bidaliko diet. Eta hori, politia da. Oda, zuri ez zaizu interesatzen, baina nola badakizun, gertuko norbaiti interesatzen zaiola, bihurtzen da interes kolektibo bat. Niri Kardashianekin bezala. Hori da. Baina, zuri gertatzen zaizu batzutan, berandu iristen zarela albistera. Bidaltzen didazu, bai. Orain nik esango banizu bezala, Inigo, Joseba Belokier hori egin da. Que exagerada. Sekulako erorikoa. Joseba Belokier hori zenean, Kardashianak jaio berri izango ziren.
Bueno, bai. Hainbeste ez, baina... Hainbeste ez, baina, bai. Bueno. Ba, nire maite duta, beti maite izan dut, bueno, bi maite dut ditut. Baina, bat da, beti maite izan dudala, pertsona baten bidez, edo pertsonen bidez, zenbat gauza lotu daitezken. Ba, ez dakit, behin Tolosan egokitu itzaidan dokumental labur batzuk egitea, esango dut, ez dut esango, musikari handi bat, Tolosan ezi zena, bere itare... Zer, dazuk lagundu zenien musikari bati? Ez, nik dokumental bat egin bari izan dunun, haren omenaldian, 150. urte hurrenean. Bai, Mokoroarena? Mokoroarena. Bai. Jo, Haino artetan pentsatzen ari nintzen. Ez. Eta kontua da, ba, hasi nintzela, Eduardo Mokoroaren, bideo hori aztertzen, zen, Eduardo Mokoroaren bizitzan gurutzatzen ziren haren seme alaben bitartez, lagun eta inguruko ez, iaia, Tolosako azken 2 mende pasatako historia guztia. Eta hor agertzen ziren pertsonaia Mordobar, eta agertzen ziren gauz oso interesgarriak, eta gaur egun errealitatearekin lotura dutenak. Pentsa, Kandido Uranga jarri nuen Eduardo Mokoroaren paperean, fikzioan, oholtza baten gainean, gauza oso ederrak, eta hor, lotura handiak sortzen ziren, eta kontzeptu horrek, nola bi pertsonen bizitzak edo lotzen duten herri oso baten historia garaikidea, eta dena dagoen hor lotuta. Eta duela gutxi, apirilean gertatu zen, ikusi nuen, eta gero nuen maite dutera ekarri, hiltzen Ruth Estelinska. Ruth Estelinska izan zen piano jole ikaragarri bat, bera Kalifornian jaiotako neskato bat izan zen, oso gaztetatik musikari izan zena, bere aita, Joseph Estelinski biolin jole oso handi izan zelako, eta orduan behartu zuten 3 urtetatik pianoa jotzera. Pentsa zer den, 1957an alegia, berak 30 urte zituela, publikatu zuen bere liburua, memoria liburu bat. 30 urterekin, Forbidden Childhood. Nolaite, haurtzaro debekatu edo. Bueno, zorionez, Ruth Estelinskak lortu zuen bere haurtzaroko frustrazio edo piano jotze behartu hori buelta matea, eta bizitza osoan zehar jo zuen, bere azkeneko bira 89 urterekin, duela 2 urte, egin zuen Estelinskak, nazioartean jotzen, oso gutxi ezagutzen dugun fenomena eta erreferente eta zitze egiten erreferenta bat, eta 101 urterekin hiltzen apirilean duela bilabete. Estelinska zan, azken Sergei Rachmaninoffen ikaslea bizirik zegoena. Eta Rachmaninoffen ikasle izan da, Rachmaninoffek suposatzen duen eta musikaren historien izan den figurarekin, pentsa, zenbat lotura ez ziren sortzen emakume horretan, ez? Eta duela hilabete bat hilda, 19. mendeko musika sortzaile handienaren ikasle bat, eta horrek suposatzen duen 19. mendeko bohem edo artista handienekin aritu zela. Eta ezagutu zituela, ez? Eta horrek flipatu egiten nau, ez? Askotan, pentsa gaur txirrita aipatuko dugu, eta aipatu dugu, ez da? Txirrita hil zela 80 urte. Horrek suposatzen du, txirrita, zure amonak akaso ezagutu zuela. Hor, buelta horretan. Hortxe jaioko ziren zureak akaso gaztexagoak izango dira, no? Baina nire aion amonak, txirrita hiltzenean hortxe bizirik zeuden jada, ez? Eta gauzak nola lotzen diren, ez dakit, gerra zibila baino lehenagoko jende horian zegoela, ez? Gure aion amonek gerra zibila ezagutu zutela. Eta iruditzen zaigu oso urruti daudela, eta orduan, lotura hauek, erakartzen haute, flipatzen haute. Eta uste dut, egunen batean, kaso tartetxo bat hartu behar dugula, Ruth Estelinskaren inguruan aritzeko, benetan ikaragarrizko piano jole izan zelako, eta bere bizitzan, hainbat eta hainbat irakasle handiekin aritu zen, baina, Sergei Rachmaninov bezalako figura handi baten azken ikasle izate hori, bada nolabait titularra, eta batez erin ematen nauena, lotura horiek osatzera. Eta hau esan da, entzuleok, aurrera egin behar dugula, eta txirritaren inguruan hitz egin behar dugu, gaur hemen bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zireun hirurogeita 14 urte urrian, lehenengo plazan kantatu nuen, nik Hernaniko lurrian. San Antonio deitzen diogun, ermita baten aurrian. Lagunak alkarristimatuaz, lengo oitura zarrian. Jose Miguelek atera zuen, oso hizketa leguna. Hau da gazti... 1926ko ekainaren 3. Espainiako bigarren errepublikaren azken asteak ziren. Giro politikoa gero eta nasiagoa, kaletan tentsioa handitzen. Inork ez zekien aste gutxiren buruan historiaren norabidea erabat aldatuko zuen gerra bat astear zegoenik. Euskal Herrian ere aldaketa garaia zen, gatazka politikoak eta gizarte aldaketak pilpilean zeuden. Gaur goiaz txikin dago itxututa, orduko... Herrietan, plazetan eta tabernetan politika izpide zen askotan, baina baita eguneroko bizitzan ere. Eta garai hartako kezka, albiste eta istorio askok bidea egiten zuten bertsoen bidez. Bertsolaritza herriaren ahotsa zen neurri handi batean, jendeak barre egiteko, kritika egiteko edo gertatzen ari zena kontatzeko erabiltzen zuen. Testuinguru horretan hil zen Jose Manuel Lujanbio Retegi. 90 urte. Gaur, 90 urte egingo ditu Txirrita hil zen izenez ezagunagoa zen bertsolaria hil zenetik. Poeta, argin, idazle, baina batez ere, bertsolari izateagatik ezaguna. Ahoz-aho eta belaunaldiz belaunaldi iritsi den figura bat. Eta hala ere, 90 urte geroago hemen jarraitzen dugu Txirritaz hitz egiten. Ez soilik haren heriotzaren urte hurrena delako, baizik eta urte horretan bertan lehen aldiz bertsolari txapelketa irabazi zuelako ere. Nolabait amaiera eta hasiera data berean elkartuz. Lehenago etzen kintik tiratzen gure sorleku maitian, elementu hau nundik sortu zan ongi entera gaitian. Bertsolaritzak aldaketa handiak bizi izan ditu azken hamarkadetan. Gaiak, formatuak, publikoak, emakumen presentzia, hizkuntzaren erabilera edo bertsolarien figura bera aldatu dira. Baina aldaketa horien guztien erdian, Txirritaren heriotzak uzten duen galdera oraindik presente dago. Zergatik jarraitzen dugu gaur egun ere berari buruz hitz egiten. Zer geratzen da gaur egun haren umoretik, haren bertsoetatik edo haren egiteko modutik. Horrelako egun batean ezinbestekoa da bertsolaritzaz hitz egitea. Izan ere, Txirrita ulertzea ez da bertsolari bat ulertzea bakarrik. Herri baten ahotsa, umorea eta garaiko kezken isla ulertzea ere bada. Eta horretarako, atzera egin behar dugu ia mende bat. Aberats askok pagatzen zuen, soldadu joan zenbait pobre, lege hori jarri ez bazan ere, arlotiaren zatobe, atzenerako estranjerua. 1995 egin zen lehen bertso lehiaketa, Donostiako kursalean. 19 bertsolarik hartu zuten bertan parte, eta horien artean zeuden garai hartako izen handienetako batzuk, tartean Txirrita bera. Lehen txapelketa hark mugarri bat ezarri zuen bertsolaritzaren historian, eta urtebete geroago, Txirrita hil zenean, bertsolaritzak aro berri bati ekiteko bidea jarraitzen zuen. Jose Miguel ta Erramunillak, nita Juan Mari bizillak, San Antonio merezi dut. Goiuri Inigo, imagina dezagun momentu batez, Txirrita bizirik dagoela, ez?
eta ni galdetzen dizuet, begira, aukazu aukera, gai baten inguruan, hau da, bai izatea dauka bertso bat igual zuentzako, bai maite duzuen pertsona batentzako, baita agian une momentu berezi baterako, ez? Eskatu izaioko zuek txirritari bertso bat egitean bakarra izan behar du. Zer eskatuko zeniko ite, zeren inguruan izango zen bertso hori? Jurik superkonbentzitu dauka. Nik oso argi daukat. Nik galdetuko nioke, esango nioke txirrita egiteko bertso bat. Orain gaur egungo emakume bertsolarien inguruan. Gustatuko litzaidake jakitea zer pentsatuko luken berak holtzan ikusita Nerea Ibarzabal bat, onintzen beita bat, Maialen Akizu bat, ze esango luke berak ikusita hainbeste emakume, ze bere garaian etzen, beste oso era batekoa zen gai, eta gustatuko litzaidake entzutea ze bertso egingo zuen hortatik, eta agian orokorrago, gaur egungo bertsolaritzaren inguruko bertsoak botatzeko, ze imaginatzen dut txirrita orain ikusten finalean epaimaian nola egoten den ordenagailuekin, puntuazioak nola kasike aritmetikoa bihurtu denez, puntuak emateko modua, eta ze pentsatuko luke txirritak hori ikusita, ez? Hain matematikoa dena ordenagailuekin, jendea kaskoekin entzuten, hori jakinaiko nuke bere hitzetan, ze ziur naiz berak esango lukela eskutati joan zaigula, ez? Horrelako zerbait. Hori, ez? Nik fiat gatazka politikotik tiraka gehiago, ez? Aipatu du Noak sarreran, txirrita hiltzela gure historia aldatu zuen, estatu kolpe baten, altxamendu nazionala delako horren, eta ondoren etorri zen gerra zibil, odoltsu, frankismo, eta haren ostetik, ez? Eta, akaso nola visualizatzen zuen berak mende amaiera, ez? Bera, hogeita hamarreko hamarka horretan hiltzen, nola izango zen Euskal Herria gaur egun, eta nola horrela ere kontrastatu, ea zerbait asmatuko ote zuen, ez? Gogora etorri zaite txirrita aipatuta ere Bibalaren kantu bat, zenbat sasi txirrita bertxotan aipatzen du, eta ez dakit kantu bera deno beste baten aipatzen dute, ez? Karlista batek liberalari teiatupeak iskali, gatazka Euskal Herrian iraganekoa da, eta pixkate nola visualizatzen ote zuen Euskal Herriaren etorkizuna, gatazka, Euskara bera, ez? Asko aldatu da, bere bertsoak aizter entzungo dugu zerbait, eta Euskara bera aldatu da. Hortik tiraka uste dute hariko nintzaiokela. Orain kontatuko dizuetan hau, ez da infikziozkoa. Hain zuzen, txirritaren garaian jendea benetan joaten omen zen bere baserrira, bertsoak enkargatzera, eta ez bakarrik, humoreagatik edo festa giroagatik, ezkongai desleial baten aurka, negozioetan engainatu zuen baten kontra, edo norbaitekin haserre zegoelako. Bertsoak nolabait erabiltzen ziren gertatzen ari zen hori kontatzeko, kritikatzeko edo plazara eramateko. Orduan, pentsatuta gaur egun horrelako zerbait ikustea oso arraro egon litzaiguke, baina agian bertsoak garaiko sare sozial moduko bat ere baziren, eta herriko albisteak, iritziak eta emozioak zabaltzeko modu bat ziren. Entzun prestatu dugu, no? Etxian da kanpuan tabernan talizan, bi urte zaitu zu nola zabiltzan, beste aitzakiarik ez dezu deus izan, pixka bat mudakorra gaur askoren gixan. Buxu bat, bezarka da mundio bat, enekoi. Maite zaitu eneko. Bai. Eta zure talentoa eskurritu dugu. Hoi izan diot goizen, hoi izan diot. Bai. Egia esan oso ondo indu, eskerrik asko eneko. 90 urte igaro dira txirrita hil zenetik. Ordutik asko aldatu da mundua, eta baita bertsolaritza ere. Gaur egun ez dira bertsolariak baserritan bertsoak enkargatzeko zain egoten. Ez da herriko kontuak plazara eramateko bide bakarra ere. Baina zerbait mantendu da. Bertsoak oraindik ere badu jendea elkartzeko gaitasuna. Oraindik ere badu barre egiteko, unkitzeko edo gogo eta eragiteko indarra.
Eta horregatik, seguruenik txirrita bezalako izenak ez dira historiako liburetan bakarri geratu. Agian, hor dago gakoa, ez dela soilik duela 90 urte hil zen bertsolari baten urte hurrena. Baizik eta oraindik ere haren garaiko galdera askok bizirik jarraitzen dutela. Nola kontatzen dugu gure istorioak? Nola egiten dugu kritika? Nola jartzen dugu hitzetan sentitzen dugun hori? Eta behar bada, gaur egun ere, txirritak egingo lukeena gauza bera egiten dute bertsolariek. Gaia irakurri, jendeari begiratu eta hitzak airean jarri. 90 urte geroago txirrita joan zen, baina bere ahotsaren oihartzuna neurri batean behintzat hemen geratu da. Arbola eder bat dala medio, jartzera nua bertsuak, 1000 urtean mantendu gaitu lau provintzia osuak, 1000 urtean mantendu gaitu lau provintzia osuak. Eskerrak eman dizkiogu eneko Iturberi, baina eskerrak ere Noa Gaztainagari erreportaje derrau hosteagatik. Zuei. Arbola hundi bat bada Gernika naitona batek sartua, haren azpian egin omen zan fueruen juramentua, orain argatik deitzen diogu arbola bere inkatua. Keep calm and bigarren kafea. Eta entzuleok, esan da bezala, nahi alkorta gurean dugu beste behin, gaur ere hautsak arrotzeko asmoarekin aurrikus dezakegunez, baina tira, kamiseta berria jantzita. Nahi alkorta egunon? Egunon. Zer modu zaude? Bueno, nekatuta. Pentsatu astea ja bere bigarren kolpean murgitzen ari dela. Orain arte oso gaizki aritu naiz hemen eta barkamena eskatzera nator. Gizon batzuk feminismoa zer den azaldu didate eta antza oker nengoen goiuri. Zuk ere akaso barkamena eskatu beharko zenuke, ze mundua oso krudela da, bortitza da gizonentzat eta guk berdintasunaz eta oinarrizko eskubidez hitz egiten dugunean ez dugu hori aipatzen. Eta Juankarrek bere garaian barkamena eskatu bazuen, ez gara gu gutxiago izango. Pero no me voy a ocurrir. Uizun, eta ez daizun? Bai, bakatu. Tia, bastante ona. Beraz, apur bat konpentsatzeko edo, emakume hiltzaiez hitz egitera nator gaur. Edo behintzat, mito batzuk deseraikitzera eta beste batzuk auspotzera agian. Historia interesgarriak dituzten emakume batzuk ekarri dizkizuet. Ea epaitu gabe kontatzeko gai. Sí. Con un canalla como yo, un oficial con mucha artillería, hey, ¿qué sería de ti? Hey, ¿qué dices un canto? Y otro pecado capital, ¿qué será? ¿Qué será? Y bailaremos sí, y bailaremos Miguel Bose entzuten ari gara, barkatu, goazen ba. Margareta Gertruda Macleo lehen mundu gerrako dantzari ezaguna zen. Agian, Margareta izenarekin ez duzu ezagutuko, baina Matajari izenez ia denok ezagutzen dugu. Bizi historia oso berezia izan zuen. Familia aberatsekoa zen eta 18 urterekin egunkari batean irakurritako emazte eskaera bati erantzunez, gutun bidez hasi zuen harreman bat 19 urte zarragoa zen komandante batekin. Harekin ezkondu eta harreman konplexu batean amaitu zuen. Ziurrenik, bera izan zen horren arduradun nagusia. Zerbait gaizki egingo zuen. En esta historia acabo siendo el malo, yo ya me la como, no. Y venganza y amor eta Komandantearen aurkako eraso batean bien seme-alabak pozoitu zituzten, eta semea hil egin zen. Gainera, senarrak indarkeria tratua ematen zion Margaretari, eta dibortzioa lortu arren, gizonak ez zituen pentsioari zegozkion neurriak beti. Hau, gaur egun ere asko gertatzen da. Espainiar estatuan 800.000 gizonek ez dituzte ezarrita dituzten umeen beharretarako pentsioak ordaintzen. Txikikeriak. Gizon zoragarri hark alaba baitu zuen.
Margaretak ez zuen sekula lortu alaba berreskuratzerik. Prostituzioa eta gortesaulanen artean aritu zen denbora luzez. Ondoren, dantza orientaletara egin zuen jauzi, Xiba Jainkosaren omenez dantza biluzi eta sentsualak eskainiz. Belepok garaian, emakumeen biluztasunaren tabua hautsi zuen emakume modernoa izan zen. Zabaldua hoa iruntzi dana. Ezagun bihurtu zen gerran zuzenki inplikaturiko gizonekin harremanetan izan zelako, bereziki frantziar eta alemaniarrekin. Alemaniak trakets, akaso naita, kodetutako mezu baten ondorioz torku buru bihurtu zuen, eta fusilamentu pelotoi batek erail zuen. Galdeketetan, ez zuen inoiz aitortu egozten zitzaizkion traizio delituen inguruan apenas ezer. Eta hala ere, espioi bikoitz gisa identifikatzen dugu ia denok. Emakume arriskutsu eta gaizto gisa. Emagaldua? Bai, baina traidorea sekula ere ez, esan omen zuen heriotzaren aurretik. Gutxienez, berak bezala dantzan bageneki ahoa zabaldu aurretik. Pozoina erreinua zabaldua. Hemen beste emakume gaizto bat. Giulia Tofana italiarra. 17. mendean kolore eta zaporerik gabeko edari bat asmatu zuen. Emakumeen artean eskuz esku eta klandestinoki zabaldu zen edari hori. Bereziki, Sizilia, Napoles eta Erroman erabilia izan zen. Produkzio eta salmenta antolatua Giuliaren alaborde Girolama espanari egotzi zitzaion. Bera banaketa sare zabala antolatzearen arduraduna izan zen Erroman antza. Aquatofana izena zuen edari hark, eta modu diskretuan erailtzeko pozoia zein. 600 bat heriotza lotu ziren edari honetara. Nagusiki, beraien senarrengandik urruntzeko beharra zuten emakumeen etxeetan gertaturikoak. Mozartek ere, hil aurretik pozoia hau jaso izanaren susmoa adierazi zuen. Giulia ordea, ez dugu kimikari garrantzitsuenen izenen artean topatzen. Kontuz, edaten duzuenarekin. Goazen beste emakume gaizto bat ezagutzera. Mexikora salto egingo dugu. Miriam Rodriguezen alaba, 20 urteko Karen, baitu, taldean bortxatu eta erail egin zuten, spoiler, hau egin zutenak ez ziren emakumeak izan, baina Karenek ziurrenik zerbait gaizki egingo zuen, ez? Mirianek bere kontu egindako ikerketaren ondorioz, baitzaile eta hiltzaileetako batzuk kartzelaratzea lortu zuen 2014an. Berak abiatu zuen poliziak egin ez zuen ikerketa alegia. Erasotzaileen familia eta inguruarekin harremantzea lortu zuen banan-bana lanbide desberdinetako plantak eginez, beraien ingurukoekin konfiantzazko harremanak eraikiz. 3 urte eman zituen alabaren baitzaile ia guztiak topatu arte. 10 gizon harrapatzea lortu zuen kartel eta indarkeria askoko inguruan tentuz eta zorrotz arituz detektibe honenen maila gaindituz. Gizon hauek topatzean, pistolaren mehatxupean mantentzen zituen gogor polizia iritsi arte. Harrapatu zuen azkenarekin ordu betez egon zen jende zinguraturik eta bere alabaren hiltzailetako batekin parez pare polizia heldu arte. 2017an, Mexikon amen eguna ospatzen zen egunean erail zuten bere etxeko atarian. Pistolaren aldamenean eskua zuela topatu zuen bere senarrak. Alabaren heriotzaren arduradunak espetxeratzeagatik erail zuten. Aldatuta, Elizabeth Bathory, kondesa odoltsua ez dizenez ezagun bihurtu zena ere, aurkeztu nahi dizuet. Hau, akaso bai, benetan gaiztoa edo. Odoletan bainatzeak gazte mantentzen laguntzen ziola sinisten omen zuen. 650 neskatila torturatu eta hiltzea egozten zaio beraren odola lortzeko. 1585 eta 1610 urteen artean gaur egungo Eslovenian. Ez dago argi, berak zuzenean torturatu eta erailtzen ote zituen, eto bere agindupekoek egin ote zuten. Zaila da sinistea berak bakarrik hainbeste neskatila erail izana. Ados, akaso hau bai, espero zenuten emakume ikaragarri gaiztoa. Salbuespen bat, araua bai iztatzeko, ala zen gaztelerako ortografia klasetan, ezta? Itxaron pixka bat. Ez da ohikoa, Elizabetena bezalako historiak topatzea. Emakumeen gorputzetatik abiatuta.
Oro har, emakume hiltzaileen profiletan mendekuzko patroiak agertzen dira. Beraiek bortxatu dituztenen aurka edo euren seme-alabak erasotu dituztenen aurkako bideak hautatzen dituztenak. Aldiz, gizonek emakumeak erailtzen jarraitzeko arazo eta arrazoi gehiegirik ez dute behar izaten. Eta gauzak horrela, emakumeen aldeko jarrera argia agertzen dugunok, enbrista garela entzuten jarraitu behar dugu. Barka diezagutela beraien iritzia axola zaigunaren fantasia duten gizonek arren. Ze realitatea, hau da. Eta ez dut behar inok esatea, badaki maltzurra naizela, koxoa krudela, zuk esan gabe. Aizu gaur ez du nahi negarik, ez lerdo bat oean sartuta, perreoan nahi dut hasi eta buka, nere izpekin bakarrik. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizeren izarren. Espainiar estatuan 2023tik 25.000 eta 37 emakumek jaso zuten beraien erasotzaileak aurrez ere salaketak zituenaren berria. Aizu, tratu txarrak ematen dizkizun gizonak aurrez ere egin du hau. Zehaztapen gehiagorik eman gabe. Ez dira isolaturiko kasuak, ez da lehen aldiz gertatzen dena eta ez dira egun txar bat zeukaten gizonak. 25.000 eta 37 emakume horiek arrisku areagotuan zeuden lehen aldiz erasotzen ez duten gizonek feminizidioa egiteko probabilitate altuagoa daukatelako. 83.987 gizon erasotzaile erregistraturik daude biktima bat baino gehiagorekin. Errepikatu nirekin. 83.987. Gizon horiek, behin eta berriro erasotzen dute sistemak ez duelako neurri eraginkorrek ezartzen, eta impunitate osoz jokatu dezaketela sentitzen dutelako. Sistemak badaki, gutxienez, ia 84.000 gizon horiek oso arriskutsuak direla eta gehiegitan ez dira garaiz iritsiko. Horietako batek eraildu, basaurin berriki emakume bat. Eta 2025ean 165 milioi aldiz, baino gehiagotan bilatu zen Googleen, nola akabatu emakume bat arrastorik utzi gabe itema. Alemaniako polizien elkarteko buruak telebistako elkarrizketa batean emakumei gizonak ekiditeko eta beraiekin ez geratzeko gomendatu du zuzenean babes neurri eraginkor bakarretako gisa. 2025ean Hego Euskal Herrian 7 emakume erail zituzten euren bikotekide edo bikotekide hoiek. 10.349 emakumek 11.000 eta 10 salaketa jarri zituzten autonomia erkidegoa eta Nafarroako epaitegietan. Emakume horietatik 74 adingabeak izan ziren. Oraindik 18 urte bete ez zituzten eskatilak genero indarkeriagateko prozesu judizialetan murgilduta. Egunero, bataz beste, 30 salaketa. Eta egin ziren epaiketen 85ean gizona errudun jozen. Maite Asensio Lozano jaso zuen berrian albistea. Kontuz, beste 100 hori erruga bezala zuzenean ondorioztatzearekin. Proba faltak, justizia patriarkalak 100 horren koska handi bat jango dute eta. Eta kontuz noski, kasu guztiak salatzen direla ondorioztatzearekin. Oso kasu gutxi eta oso larriak direnak heltzen dira epaitegietara eta. Eta uneren batean salaketa faltsuak, kontzeptuak zure garuna zeharkatu badu, mesedez, urrundu inguruan dituzun emakumeengandik eta aldendu falazia horiek saltzen dizkizutenengatik. Ez zaituztugu gertu nahi eta sentitzen dut. 62 milioi bisita izan ditu otsailean bortxatzaileen akademia delakoak. 20.000tik gora bortxaketen irudiak dituen plataforma bat da. Bertan, bikotekidea nola drogatu eta nola bortxatu erakusten da. 81,7 milioi bisita martxoan. Hasi kontuak ateratzen. Zenbat gizon ari dira bortxatzen ikasten une honetan. Eta irakasten eta ikasitakoa praktikan jartzen. Esto no es el fin. No voy a dar un paso atrás. Matar o morir. Para los tibios no hay lugar. Feminismoak berdintasuna bilatzen du. Bigarren mailako pertsonak ez izatea gure genitalak eta generoagatik. Eta datuak argiak dira. Emakumeok erailtzen eta tratu txarrak sistematikoki ematen jarraitzen duen sistema batean bizi gara.
Gizonak dira indarkeriazko delituen arduradunak kasuen 80%. Ez dakit, akaso, jendartea gizonezkiko violentoa dela esatea eta enbrismoa aipatzea deseraiki nahi ez izatearen aitzakian erabiltzeko moduko argudio merkeak dira. Eta ez badira, zer nahi duzu esatea. Aukeran, beti nahiago enbrista matxista baino, ez? Eman eskerrak olagarro emeak ez garelari. Bestela, harrika hariko ginateke etengabe. Beraz ez, hobeto pentsatuta, lehengo barkameneskea erretiratuko dut, eta soilik musika aukeraketagatikoa mantenduko dut. Eta hemendik aurrera, akaso gogorrago aritu beharko naiz. Ez ezagun ahaztu gu erailtzen ari zaretenek. Zoiluna horatzeaz Lucifer bera horatzeaz Eta apur bat zuen belarriak sendatzeko bonus track bezala Ines Agaxenen historia, Uxue Alberdi eta Inaute Lorrietaren ahotsetan. Beste emakume gaizto bat omen zen eta. Ines Agaxen Nahi Alkorta, eskerrik asko. Zuei. Bordelen preso luzaz izan zen Logroñon berriz epaitu zuten Aitortu zezan tematzen ziren Kaldiro dena ukatzen zuen Zaunka izea ozen Zaldiak trostan bila zetozen Sugarretatik iesi joan zen Kea bezala Ines Agaxen Ondarribia atzetik zuen Etzen apaldu Ines Agaxen Jaizkibeleko berainotan Behin betirako lurrundu zen Zakurrek zaunka izea ozen Zaldiak trostan bila zetozen Sugarretatik iesi joan zen Kea bezala Ines Agaxen Behin betirako lurrundu zen
Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa izugarri maite dudan Aldous Harding handiaren The Barrel kantua izango da. Harribitxi bat, eta zergatik harribitxi bat? Aldous Hardingek egiten duen guztia iruditzen zain niri harribitxia, badu presentzia enigmatiko eta kantatzeko era oso berezia Aldousek, eta ez dakit kantu honetan gustatzen zaidana da iraganeko kantu bat ematen du, baina era berean ez dakit oso modernoa dela ere iruditzen zait, 2019 urtekoa da, eta beti bezala Aldous hortxe da kantari, badirudi, ez dakit, oso zaila egiten zait Aldous Hardingen kantatzeko era deskribatzea, berez oso jostaria iruditzen zait, baina norbaitek pentsa lezake jolasten ari denak, ez dakit, gauzak ez dituela serio egiten edo halako zerbait, eta Aldous Hardingekin izugarri gustatzen zaidan magia hori lortzen du, berak jolasten, eta ez da ohikoa hori. Gainera oso ambiente erosoa, ez dakite hipnotikoa sortzen duela iruditzen zait, kasu honetan gitarra akustiko simple bat du, bateria soil batzuk, klarinete pixkat ere bai iruditzen zait, eta ez dakit, izugarri maite dut kantu hau, eta Aldous Harding bera ere bai, berriz diot. Beraz, hementxe duzue, esan bezala aste honetako lehen gomendioa, Aldous Hardingen The Barrel. I feel your love. I feel time is up. When I was a child, I never knew enough what that do to me. The wave of love is a transient hug. The water's the shell and we are the nut. The ties or a hand arch out of the barrel. Look at all the peaches. How do you celebrate? You can't appear inside of nowhere. It's already dead. I know you have the dove. I'm not getting wet. Looks like a date is set. Show the ferret to the egg. I'm not getting let along. Rushed in to hold down your page, and now I sleep side words you do not read with me. I hear a song from inside the maze, the very one you made. You shook at the ivory mantle. As a poet I knew to be gentle. When you have a child, so begins the braiding, and in that braid you stay. Look at all the peaches. I want to celebrate. I can appear inside of nowhere. Look at all the peaches. It's already dead. I know you have the dove. I'm not getting wet. Looks like a date is set. Show the ferret to the egg. I'm not getting let along.
show the ferret to the egg. I'm not getting let alone. The barrel, it's already dead. I know you have the dog. Hortxe entzun dugu Aldous Hardingen The Barrel kantu puska. Aurrera goaz, asteko bigarren gomendioarekin. Kasu honetan 2011 urteko Northern Wine kantua ekarri nahi izan dizuet, City and Color proiektukoa. Bertako kantaria Alexis on Fire taldean ezagutu nuen Dallas Green da, eta folkaren munduan eta lehen mailako edo lehen lerroko folkaren munduan esango nuke oso ezaguna den eta oso berezgarria den ahotsa duela Dallas Greenek, benetan besarkatzen zaituen ahots epel eta intimoa du, eta gainera azken aldian izugarri maite dudan behatzekin edo ez dakit nola esaten zaion horri euskeraz fingerpick eran jotako kantua da, gitarra akustikoarekin, eta steel pedala erabiltzen du ere Dallas Greenek kantu honetan. Horrek bi elementu hoiek halako isolamentu sentsazio bat sortzen dutela iruditzen zait, eta gainera hitzei erreparatuz gero galdutako maitasun bati ari zaio, eta kantatzeko moduak eta melodiak gaueko edo ume kantu edo nana hoietako baten antza hartzen du, ez? Esan bezala, Alexis on Fire taldean kantuan hasi zen, Dallas Green, eta Alexis on Fire egur gehiagoko taldea zen, distorsioa, esango nuke post-hardcorea lantzen zutela, baina gero folk lasai honetarako aldaketa bat egin zuen, eta esango nuke artistikoki berrasmatu zela. Eta Northern Wind kantu hau horren adierazgarri da. Esan gainera steel pedala hemen interneten arakatzen egonez, pixkat kredituak Bob Egan leyendak grabatu ziola, eta aipamen gisa hori ere bai. Ea gustoko duzuen, uste dut baietz, City and Colorren Northern Wine kantua. Hemen txilikoa. You're the northern wind, sending shivers down my spine. You're like falling leaves in an autumn night. You're the lullaby that's singing me to sleep. You are the other half, you're like a missing piece. Oh my love, oh my love, oh my love. You don't know what you do to me. You are all four seasons roll into one. You're like the cold December snow in the warm July sun. I'm the jet black sky that's just before the rain, like the mighty current pulling you under the waves. Oh my love, oh my love, oh my love. You don't know what you do to me. I'm the darkest hour, just
just before the dawn, and I'm slowly sinking into the slough of despond. Like an old guitar, worn out and left behind, I have stories still to tell. They're of the healing kind. Oh my love, oh my love, oh my love. If I could just find you tonight, if I could just find you tonight, oh my love. Hortxentzun dugu Syrian Colorren Northern Wine kantu puska. Aste honetako hirugarren gomendioa The David Wax Museumen Carpenter Bird kantua izango da. Hain zuzen ere, The David Wax Museumen lehen albumeko kantu bat da. 2009 urtean kaleratu zena. David Wax eta Sus Eslak dira talde hau sortu zuten bi musikaria, Bostonen hain zuzen ere, eta kuriosoa da zen Mexoamerikana izeneko musika estilo bat sortu zutela esaten da, hain zuzen ere, Amerikako folk hori, pixka bat Mexikoko musika tradizionalarekin nastuz, ez? Benetan nasketa berezia. Gainera, irakurri dut, hemen harakatzen ibili naiz, estudioan grabatu zutenean nahi izan zutela instrumentazioa eta abestigintza horri lehentasun eman, eta benetan ez zutela nahi izan, normalean estudioan bilatzen den soinu zaindu hori lehenetxi ez, baizik eta musika beraren oinarrizko tasun eta zehaztasun hori. Eta benetan musika oso berezia dela iruditzen zait, horregatik ekarri nahi izan dizuet gaurkoan honetara, oso delikatua da, eta ertz asko ditu benetan, atentzioa jarri nahi duen. Entzat esan bezala, Mexikoko tradiziozko folk abesti baten interpretazio bat da, edo ala iruditzen zait neri, eta benetan dituen tekstura eta berezkotasun horiek dira. Nire ustetan elementurik aipagarrienak. Honek ere, leheno aipatu dudan kantuan bezala, oso ondo nahasten ditu iraganeko sentsazio hori eta gaurkotasuna, ezta? Eta benetan emaitza izugarria da. Beraz, ea gustatzen zaizuen aste honetako hirugarren gomendi hau, The David Wax Museumen Carpenter Bird. For the song truly begins, your permission I ask. For the song truly begins, if you fears you will end, I hope I'm up to the task. If you've a heart to mend, you found a place to rest and last. In the forest wandering, nothing but my thoughts stir. In the forest wandering, I found my heart was pounded. Time with what I heard on my chest, it was knocking
Whoa, the carpenter bird. Men built rickety wagon wheels for to cross the countryside. Men built rickety wagon wheels. Then came bridges of steel for to cross the rivers wide. But nothing compares to the feel, the bed he crafts for his bride. I was looking for a reason to explain why things occur. I was looking for a reason why some commit treason, others follow the herd, while some disregard the seasons, others the carpenter bird. If you handle the carpenter's tool, make sure you don't cut your hand. Handle the carpenter's tool. But if you go to the carpenter's school and spend time with the land, don't get fooled by the fool, nor by any other man. With this verse we stop singing the carpenter's song. With this verse we stop, just as his rhythm from treetops pauses as the sun withdraws. For I believe I just felt the drop, and the road home tonight is long. Hortxe entzun dugu The David Walks Museumen The Carpenter Bird kantu puska. Aste honetako azken gomendioa Camp taldearen Somewhere kantua izango da. 2025 urtean kaleratu zuten Somewhere EP laburreko kantu bat, hain zuzen ere. Hauek ere Amerikako folk talde bat dira, Ohiokoak, hain zuzen ere. Eta Taylor Mayer eta Evan Westphalen arteko laguntasunaren ostean sortu zen Camp talde hau. Esango nuke besteak bezala folk biluzia lantzen duela, Camp taldeak, eta hauek ere gitarra akustikoaren bueltan, harmonia ederren bueltan, eta benetan sentikorrak diren hitzetan oinarritzen direla euren soinua sortzeko, ez? Gainera niri halako baikortasun bat ere transmititzen dit talde honek. Ez dakit zergatik. Esan bezala 2025 urteko Somewhere epekoa da, hain zuzen ere 2022an kaleratu zuten album luze horren ostekoa, Lavender Days album luzearen ostekoa, eta hau okerrez banago album hori atera eta abeslariak tarte bat hartu zuen osasun mentalaren inguruan, edo ez da ondo gogoratzen, baina halako zerbait izan zuen. Eta hau osasun mentala erreparatzeko edo bere burua zaintzeko hartutako tarte horren ostean kaleratu zuten lehen EP txikia izan zen. Eta bertan aurkitzen da gaur ekarri dizuedan kantu hau. Aste honetako azken gomendioa izango da beraz Campen Somewhere kantu puska hau. Eta zu entzule urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean zaindu zaitez eta ondo segi. Aio, aio!
Maybe I'm right on time. And you ain't going nowhere. Not until you're mine. Then we're going somewhere, somewhere. Baby, you're on my mind. Go and drive me crazy. Taking your sweet time. Whispering your maybes, maybe. Higher than you'll ever know. And you don't have to stay. You can let it go. Give it all zenbat aldiz entzun behar izan dugun, ea benetan horrelakoak garen. Nik enekien zergatik ez da nor zinen, zer ginen eta orain zer, nor ginen eta zer izango garen, baina orain badakit, zuzarakatu beltza eta ni izango naiz errezuten sorgina. Izan ere, desberdinak izatera ausartu begina, desberdina izango zen mundua jakina.
Barkatuko naute Kimak taldeko kideek beraien abestietatik abiatuta sarrera moduko hau egiteagatik. Baina diskotik beste zatitxo bat hartuta, nik ere bihurtu ditut gaur zure hitzak nire esaldiak. Hitz horietaz eta hitzekin doazen doinuetaz hitz egingo dugu gaur bigarren kafean taldekideekin, naiz eta ez dauden denak hemen gure aurrean. Batzuk diskutatu egin dira eta... Batzuk jotzera etorri da eta besteak FOMOak eraman da, bukatu dute entrevista mikrofonaren aurrean. Bikote egunon eta ongi etorri. Egunon. Zer modu zabete? Oso ondo. Ondo. Justo amenotiana. Urbildu mikrofon hori zugana nahi baduzu, edo zu mikroaren gana. Bueno, mentzarete, duela hilabete batzuk, urteko udaberri inguru horretan kaleratu zenuten denboraren lehia hau aurkezten. Askotan gertatzen zaigu oso atera berri diren lanak iristen direla, beste batzutan denbora luzea daramatenak. Pentsa, Laizter Ineso Sinaga dator gurera eta bere azken lan diskografikoak bi urte izango ditu. Eta niri gustaz ez zaita biatzea pixkat galdetuz, hori, perspektibak ez denborak zuen kasuan, ia urte bete pasatxok, esango dugu, ez, urte bete pasatxok, zer eman dizuen, zer ekarri duen diskonek, zuen bizitzetara eta zuen musikari ibilbide horietara, Manes? Hombre, gutzako talde bezala lehen lan hau itea aurkeztea eta kaleratzea ez, oso berezi izan da, eta gerore harrerai dagokionez oso guztua gare eukion harrerakin, ez genekiulako ez dara oso ondo zer espero edo zer reakziukiko zon jendek, baina uste genuna edo gure ametxe edo zea hoi guztik gainditxu ditula jendeen harrera horrek, hasi que oso guztua alde hortatio. Zure kasuan? Bai, nire antzea. Nik egisa da taldea, Kimak taldea ziginuela 2008an, hasieran bi bakarri ginen, eta guretako, derrepente beste 3 partaide baitxautia taldean, eta proiektu hau olako, proiektu honek Manesek esan da bezala, olako harrera aukitzia guretako izen zen, ordura arte Kimak zan nahi beste bolka bat ematia, eta hori, oso gustu. 2008an sortu, zan daiteke taldearen harima edo taldearen sortze ura antzuolarra dela, gero goierrit hartu dela urteen poderioz, eta 2008an jaldaketa horiek iritsi, lehen lan honetan murgiltzen hasi, nolako izan zen prozesu hau, nolako izan zen taldea haunditu, disko batean pentsatzen hasi, kantuak disko horretara eramaten hasi? Netako hasieran oso surrealistia, ez dakit, nire bano itxuta kantuanak entzutea gitarra batekin bakarrik, gitarra bat eta ahotsa eta obi ahotzeta, eta errepente beste instrumentu batu sartzia, eta ensaiotan jende gehiago bizetia, ez dakit, ez, euska bere alde obiak, ensaiauak baitxo igual ensaiatzeko orduan, eta netako hasiera-hasieratik netako amaitz bat izan dana, eta oso guztua, taldekideen artean superrondo, así que... Non ensaiatzen du taldeak? Segurako lokaletan ensaiatzen dugu. Eta Ainoak esan bezala, izan zan golpen kriston aldaketa, abestik indazuzkien Ainoa da nahiak, dala hemen ez daun taldekidea, baina behaiebik zuzkien abesti guztik inda, eta bai izan zala abesti akustiko batzutatik abi hau, eta talde formatu batea eramatea abesti guzti horiek, eta gero grabatze prozesu eta esperientzi berri bat azkenen danontzako. Ainoa eta nahiak sortu zuten esan da bezala taldea, Ainoa gurekin da gaur, Manesekin entrevista honetan eserita, hor alboan dauzkagu Ane eta Aimar, eta gerora Ane, Aimar eta Ainoa izango dira, kantuan izango ditugunak entzuleok, ze Manesek bateria ekartzea erabaki du, baina lehen aitortu duzu, FOMOak ekarri zaituela ona, mikrotik kanpo aitortu duzu hori, etzen noen galdu nahi, antza? Ez, ni zukin harremanetan eta, ondo da olako esperientzi bizitzea da, alizan ezkio, junda ikusi behintzet. Posten gara, bai, ala da, Manesek eraman du produkzio guztia, gaur hemen iaia backliner lanetan ere ikusi dugu, beraz, ikusten ez diren bateria jole horietakoak, bateria jole kompletua, esango dugu. Pop rock doinuetan kokatuko genuke taldea, oso pop doinuetan, ez? Estilo aldetik, lehen disko honek behintzat ekarri dituen konponketetatik. Antzolan lehenengo kantu horiek sortzen zirenean, aipatu duzu lehen gitarra soil baten laguntzaz, eta kantuak horrela visualizatzen zitzen dituzten? Nik ez. Hasieran hori, nik instrumentua itxa gitarrea joteot, ja
desente noia jo barik egixe esan, baina hori, ni hasi nintzen gitarra batekin eta ne helburua etzan hasiera baten talde bat sortzia, hola, ez dakit 5 pertsonakin, eta netako izan zen, egisa da, baitxa lan hori erakin zebela pixkat, kantua hartu eta eren instrumentutara moldatze hori, nahiak eta nik horrez ginoen esku hartze hondik euki, eta nahiak eta nik gai super eskertuta irurei, hori, kantu bakoitzain da bela erena baitxa, eta dano batea gai izen gala. Kantuak, ez dakit ez, bersiño berri batu sortzeko, eta netako izen zen, ez dakit hasieran, flipa bitxenan kantu bakoitzakin, hasi que bai. Nolakoa izan da prozesua, ze diskoa entzun da, ez dakit, nabari da Aimarren nortasuna presente dagoela, pianoak baduela, pixu, ez dakit, espezifiko bat, esango nuke arreglo musikal horretan, konponketa musikalean. Nola piztu ziren, nola joan ziren pixkate konponketa horiek gertatzen eta diskoraino heltzen, manez? Batez izan zen, ez dakit, audio horiek jaso genitun ez, gitarra eta hotxak zuzkienak, eta gero ja pixkat izan zen aloloko jotzea edo hoi jarri eta horren gainen zeateatzen zaio bakoitzai abesti hortan. Eta nahi abiez batzutan ritmo jakin batzuk, beste batzutan beste batzuk, eta gero ja pixka danon arten adostu nundio bidera abestie, eta gero ja hor bakoitza bere arreglo sortu badare pare bat abesti hor bere ezisegok dienak, pixkat bluseak gertu batzen dienak edo, pixkat eskatzen ziguna gorputzak da askorez genitun aldau originaletio, baina taldekatze horrek asko eraiten du azkenen gero emaitza finalen. Irrifar Malkoaken azken akorde horiek entzuten ari ginen entzuleok, eta den esaten hasita, taldearen adinari ere igual referentzia egin behar zaio, disko batera zenean batzuk selekti eta prestatzen ari zinaten. Bai. Geren batxibi hor beton, da, aurduritasunekin, da gainazan diskoak kalera hau eta justo gabortan ikasteneon Platon edo ez da hitze filosofo, baina ondo zeon, ez egun beren bi emozio ezberdin bizitzea. Esango zenukete garai horrek eragina izan duela lan honetan? Ez da, gehiagize, bai egie da, asko luzau genula grabaketa prozesu eta orduna bestik, desente leheno ja zehau genitun, itxi genitun pixkat guztiz, baina nik uste bizitzako dana daukela eraginazken finen egiten deun sortze hortan orduan fijo zeo zerrengo gala hortio. Inoa, grabazioan osatu zenuten, nolako izan zen estudioko prozesura edo nola egin zenuten, no? Zarautzen grabo ginuan Mikel Kazalizekin disko hau, eta ez dakit izan zen super prozesu, nik ustot politxa eta berezisa. Hasieran nahi hau ginen danok estudioa pixkat ez dekigula nondik hasi, eta behar asko lagundu zoskun prozesu zuan. Egisa, maien esik izan den bezala, gure denbore hartu ginuela, ez ginuan prisek euki inungo momentutan, eta dana guna egin joan bezala gatu arte, hortxe bili ginen lanian, hasi que poliki, baina guztua gatu ginen. Ez dut, egiteun gonbidatuetatik estudioko garaiak hain irrifartxu, ez ditula inork aipatu. Aurpegian abaritzen zaizu prozesu behintzat interesgarri izan zela, zuentzat? Bai. Bere lan hau ekizeban, egin dutzen momentu batzu gaueko ez dakiz ordu karte sartuta estudixoan, gero etxa buelta bietko txean berriro, baina ondo. Iritsi zinaten puntu horretara, hainbeste ordu elkarrekin eta nekea etortzen denean eta deliratzen hasten zarete eta bat hasten da makarena dantzatzen eta beste hasten da ez dakit zezarat egiten. Geren puntu batzutan ez genekuela ez da nungeren danai bai esan da etxea juteko goz baina bai, ondo jontzan da politia. Urteek ematen diote boterea agureari, egin kasu emandako aholkuari. Irribarreek ematen diote zentzua bizitzari, ez eginuko zoriontasunari. Aldatu dasko taldearen dinamika, ez dakite batxiergoa bukatu, ikasketa garaiak, etxetik kanpo batzuk behintzat bazabiltzate, asko aldatu du eta horrekin parean sortzen jarraitzen ari zarete, badago bigarren lan bat horre begibistan, ez da presa sartzeagatik, disko urte betekoa bada, oso ondo dago bere horretan, baina akaso gauzabek buruan ere izaten dira, ez? Bai, azkenen bai daukeu, pentsauta
ez ziguan lan oso bat, baina bai, singelen bat edo kaleratzea, hendio ez daukeu ez errola serioa orduan patxada zartuko dugu, baina bai daukeula burun, zeo zertan astea gurire gorputzek eskatzen digulako azkenen, ez dakit, zoze berritzea ez, lan hau ondo onda, urte bete eta geho, eta hendio, lan berriek kontsideratzen dugu, baina, bai eskatzen digula gorputzea, bize sorkuntza hori eta estudioa bize jute hori, da, ez dakit, a ber. Eta gauza berrixa probatzea bai, spoiler txiki bat, bagabitzo zozetan, zik, a ber, ze urtetzen den. Ados. Sekula ez dugu pentsatu, ez hartzeko goiz behar dela zendu. Beraz, egintzazu autu, goiz zendu edo luzaroan zahartu. Suposatzen dut egokitu zaizuela azalpen hauek ematea momenturen batean, baina Kiimak taldeare izena nondik datorren galdetu behar dizuet. Lehenengo zona zatu zelako, bigarren da hirugarren diskoarekin galdera ez dizuegu egingo, eta kaso iraganean erantzun duzue, baina gure entzulek agian ez dut ezagutuko, eta Kiimak nondik datorren galdetu behar dizuet. A ber, azalpen hau emateakoan beti okitzen momento kritikos. Izena, aukeratu ginoan izena 2020an, oindala 6 urte, hor justo genden nita naia selektidea preparatzen baitza, eren epoka berdinean. Eta hor gebintzen, talde bat sortzean egin nuela, ezekigula ze izen jarri, ez dakize, 500 izen diferente pentsa ginotzen, eta da hizkuntza mailako hitz bat da Kiimak. Eta egun baten agertu jakun, ez dakizela agertu jakun, egisa esan, ez dakizela bilo ginoan izena, hitza, eta zeginen bere esan nahi xabilatzen, Gustavin jakun, nahi bozue bilau, bakoitza bere etxian, eta ikusiko zuen, baina esan nahi politxauka eta hortik aukeratu ginoen Kiimak. Esango zenuteke musikari bezala ere aldatu zaretela urte hauetan, ez dut esan urte honetan diskoaren prozesua hasi zenetik 2 urte pasatxo zari gara, ez? Elkartu, abesti horiek pop banda batera eraman, esango zenukete aldatu zaretela? Bai, nik uste danok dukiola pixkatoi aldaketa bat edo azkenen nik uste zein taldetan sartzen zehalare aldaketa minimo bat bai iten dezula musikalki ez, eta musikari bezala. Orduan nik uste bai, ez gerore batzuk adidez bai beste talde batzutan egon geha lehenotio da, horreke eragine dauke azkenen bakigulako igual pixkat edo bizi izan deulako dinamika hori ez, baina, hainoan eda nahi antzako igual estudioa jutea edo abesti berrik zehatzea berez isegoa da, eta nik uste horri igual aldaketa gehiago nabaritxu izan duela edo dakit. Einoa, zesango zenoko zuk? Nik asko, eta ez bakarrik musikari bezala baitxa, ez dakit ez, jende aurrian agertze hori, ez dakit, disko bat grabatzeak atzetiaukan landana, eszenarixoan neoteko hasta posizioa, gorputzana, dana, nik uste dute pila bat ikasi hula bainaiak eta nik, ez dakit, bai, asko. Nik galderak egiten jarraitu nahi nuke, baina gizu zer gertatuko den. Bai, bukatuko dola letrak zapaltzen, eta ezertan jarraitu horretiko juri igual sarraskeri leku egingo diogula. Ados? Ondo iruditzen zaizu? Bai, pentsatzen dena abesti bat entzungo genuela, baina, ez? Ez, nahi duzu, ez, gero entzungo dugu abestia. Bai. Baina orain sarraskiaren unea da. Sarraskia. Badago kontzeptu bat eraskotara agertzen dena diskoan, ez? Desberdina, arraroa, sorgina, katu beltza. Baina iruditu zait, diskoan desberdintasun hori ez dela inoiz arazo gisa agertzen, ez? Alderantziz agertzen dela, diferentzia indarra izango balitz bezala, ez? Zenbat aldiz esango ziguten gu garela arraroak hemen, eta desberdinak izatera ausartu bagina, desberdina izango zen mundua. Oso interesgarria iruditu zaitez, bi esaldi horiek alderatuta inbertsio modukori, ez? Beste batzuentzat arraroa dena, zuek arrokeriatzat hartzen duzu, ez? Lehenengo galdetu nahi dut, horren inguruan, nondik datorren hau, eta desberdina gizatearen sentsazio horrekiko daukazuten sentimendua. Ni betianik esan eban, idatziko noan kantu bakoitzak atzian esan nahi bat ebiko zebala, eta egisa askotan, idatzi dutela hori desberdin izate horren inguruan, askotan nahi barik, dialako, ez dakit ez, momentuan sentitzen horren inguruan idaztitza, eta ez dakit nik uste danok sentitzen gala momentu baten beste bizitzakoan, ez dakit, desberdin, o nunbaitzen ez duela enkajatzen, o munduan modu batekoa, ala eta gu beste modu batekoa,
baina pixan egin nuen, menzu hori transmititzia, hori ez dela txarra, ez? Bakoitza gala gamokoak eta horren aharron bigala, eta horrekin aurrea beti, así que horixe. Ze ona, gero aipatu ditudan bi esaldiak bat bada desberdinak abestikoa eta besteak arraroa hemen, iruditu zait pixka bat konbertsazioan ari direla bi abesti horiek, hori hola sentitu duzue, apropose izan da, edo besterik gabe niri iruditu zait eta ez dauka zentzurik. Ez da izen ditza, ez. Baina betxo, baina nola ikusitza, baina bai, ala izen. Bien, ze polita, hola deskubritzen dira gauzak, jarraituko dut. Sorginak, katu beltzak lamiak, euskal imaginarioa ere agertzen da, ez? Horrela inbat momentutan. Hau, ez da interes bereziren batetik datorren, besterik gabe ondo kokatzen zen raro kontzeptuarekin, edo horixe? Zergatik sorginak, zergatik katuak? Kantu hori, bi kantutan agertzen dira pixkate personai mitologikoak, katuak, sorginak. Ez dakit, desberdinaken kasuan, ez dauka hola urten jaten, eta ez dakit, nik uste dut bere garaian sorginak be izango ziela pixkat desberdin zian horrek, eta gaur egunian beste modu bat ikuste ditxula. Eta beste Ilunpeko argizpian agertzen da bitxa pixkat pertsonai mitologikoak, eta hori da, nik pertsona oso berezi bat idatzitxako kantu bada hori, beak baitxa rekorratzen dozt personaje horrek, pixkat sorgin itxura hori daukalako beak be, eta horretik behai pixkat homenaje inez. Ze ona, jarraitu got, lagunak, festak, besarkadak eta partekatutako oroitzapenak etengabe agertzen dira, ez? Eta baita kalimutxo ere, behin baina gehiagotan. Zenbaterainoko garrantzia du komunitateak eta edo laguntaldeak edo babes horrek musika egiterakoan? Hombre, nik uste, letrak da azkenen Ainoak eta sortu ditu orduan gupixkat bigarrentzia hori geha, baina Ainoa da nahian kuadrian ikusten dugu lotura hundi ez, beti dare hor kontzertutan atzetio, da azkenen danantzako nik uste pertsona bakoitzako berezi edala bere ziklo bere ingurunea ez, eta beti darela hor pertsona jakin batzu, bai lagune, bai familie, da pixkat hor moitzen gehala letrak eskaintzako orduan. Ze polita. Eta azkeneko galdera egingo dut. Nire amama maitia, txokolate eta kafesne usaina, zurekin beti sukaldian, irrati saio luzeak, eta zure abestiak oso kanta unkigarria da, eta galdetu nahi dut, kanta honen atzean dagoena, naiz eta agerikoa den, baina pixka bat gehiago kontatu nahiko bazenute, eta galdetu nahi nizueke, ea, zer ikasi duzuen zuek zuen amamengatik? Baki galdera potoloa dela, Kantu hori datzinotan nik nea mamai behin bere urteak zian, eta bere urtetako pari bezala hasi nintzen idazten. Eta, netako nea mama izan da bigarren ama, txikitatik hasi nahiz behakin, goizero etortezan etxea, behakin gozaltzen eban, behakin bazkaltzen eban, behakin merezatzen eban, eta gero ja iuntzian noten nintzen gurasoekin, baina ni hasi askotan txikitako etapa ondixen amamakin indot, eta horien nizu dejat behai, netako amama izan da dana. Da bere ikasio dakiten geixena gaur egun, así que bai. Gainen zuten ongo seguramente, así que a mama asko maite zaitut. Nola izan dut zura monak? Maria Jesus. Maria Jesus hemendik musu handi bat zuretzat. Baina galdera eman ez duk hau erantzun dezakezu? Bai, ez da, nik uste danantzako diela monak berezik ez, bigarren ama batzu bezala, nahi bintzete hola sentitzen du baita ino bezala, bigarren ama horiek beti darera hor aholkuk ematen, baina guraso baino libertade gehiago eskaintzen dizuena, ez? Eta, pertsona berezi batzuk, azkenen ez dakit, amonak die. Jori sarraskia gaindituta balin badago. Noski gaindituta dago. Kantua entzuten utziko ditugu gure entzuleek, entrevistarekin jarraitu horretik. Haze polita ez, gainditzen dute eta nola gainditu duten oparia guretako. Eta bera gintzako. Entzulentzako esako. Hori da.
zure eskuen magiak entzuten ari gara, 8 kantu gozatzen duten Kihimaken denboraren leia, esan da bezala urte bete duen disko honen azken kantua ez barkatu, kantuetako bat, 6. kantua hain zuzen ere, baina guk esaten gintzen azken minutuetan murgildu behar dugula, oraindik minutu gutxi batzuk baditugu hasteko, gure akustikoan kantu bat entzuteko, eta bestalde, zuzenekoen inguruan galdetzeko, ze diskoa osatu zenuten, baina gero hau defendatu egin behar da, eta hor, berriro beste ikaspen batez, kasu batzuetan beste taldeetan ari zirenak, bere lehenengoz ari zinetenak, hor denan hasten da, inoan nolako izan da pixkate zuzenekora, talde formatuan eta joate hori. Betxu, nino bano itxuta, lehenengo eta behin jarritxa kantatza eta jota gitarriaten, eta koia zutik kantatzen haste izen zan hasieran aldaketa handi bat, eta ez da gero baitxan ikustu dut, azkenian hasieran igual intimidatzeu pixkat, baina azkenean talde oso bat eukitzea baitxa hor, ez dena iso gainean dano batea, nahi horrek asko arropatzeozt, eta ez da ni bakarrik nagola, dauzkat atzetik beste 4 pertsona baitxan erekin dano batea gae, eta ez dakit ni... gaina publikoa beti baitxa dago eskuzabal, beti animatzen, beti... Así que oso ondo. Olakoak dira kontzertuak, boskote formatuan, organikoan, klik eta klaketa gabe imaginatzen zaituzten nik, baina... klaketa gabe, gero hori zaiago ginen, grabatzeak ordun eta pixka diskoi forma emateak ordun, nahi genula zehozte gero defendatzeak ordun, nahiko antzeko edo sonauko zona ez, ez genuen nahi ez dara estudion, kiston ekoizketa hain eta kiston bereziein, gero zuzeneko ez baldin badeu behar, olako antzeko zerbait. Orduan bai zaiago ginen aliketa modu naturalen edo baliabide zean, zeanak erabiltzen ez, genduzkenak, vamos. Taldearen formulatze hauetan edo moldatze hauetan han ere bajista bihurtu zenuten, gaur gitarra hartuta etorri da, denak egokitu zarete pixka bat pentsatzen dut ez, prozesu hauetan taldearen girora, baina galdetu behar dizuet pixka bat, udaran zehar, zuek ikusteko aukerarik izango da, pentsatzen dut dena hor erdilotuta, ez dakite baduzue... Hor gabitz lotzen, Bauzko 3 bat kontzertu engo zer dilotuta, así que gure sare sozialetan aipatuko, azkenean aurre dagatzen ez, eta ala balin bada, danok inbitota. Kihimak bilatu behar duzu Instagramen entzuleok, Instagram eta sare sozialetan, baita plataforma digitaletan ere, euren musika entzuteko, baina Kihimak bilatu behar duzu Googleen ere bai, esan nahiaren, sakontasun horietan, nahi bezala murgildu ale izateko. Bikote, ez dakit, uste dute kantu bat eskatzen uneare iritsi zaigula, eta kontatu behar diguzue ze kantu joko duzuen, eta kantu horren zuk lehenago manez ze kantu joko duzuen. Joko duten, zezuk ez duzu joko gainera hori da. Junpeko argizpie joko due, estilo akustiko baten, piano gitarra da ahotsaz baliatuz, eta hoxe, oso abesti berezia, inoak esan duen bezala, pertsona bati eskenie, baino baitare ez dakit, pertsona orok eukideiken argizpio horri eskenita ez, gure momentu zaietan besleku dan pertsona horri eskeni, orduan Ainoak idatzie, baino eozeinetzako eskeni. Ainoa, nik galdetu behar dizut, nolakoa izan zen kantu hau sortzeko prozesua, ze energia, ze giro, ze momentu vitaletatik nahi duzun arte kontatuta. Netxeko ganbaran idatzi nioa pixkat, leku intimoa hola, gitarriakin, nio bakarrik, sofan, eta hori, zinitzen okurritze gatena idazten, pertsona horretan pentsauta etortze gaten dana, nehar asko indako kantu bada idazten, eta behai kantonotzanean gehiago, así que oso politxa, eta manexek esan da emezela, azkenean dano eskula bizitzako momentu gorretan argizpiboan agertzen dian pertsona horrek, eta beharetan idatitxako kantua. Ilunpeko argizpia, bikote, zoazte gure set akustikora, eskerrik asko lauoi, gaur gurera etortzeagatik, falta zegun kidea, naia da? Anaiari ere mendik muxo ondi bat, ikusiko dugu kontzerturen batean inoiz, baina zoazte eskerrik asko, eta entzuleok prestatu Kihimak akustikoan entzuteko. Eskerrik asko.
Entzuleok, bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan Kimak eta euren diskoa zabaltzen duen kanta, Ilunpeko argizpia. Hirukote, nahi duzuenean. Keep calm and bigarren kafea.